janariakin dauzkagu bi gauza, bat beharrezkoa dugula, baina beste bat ere kapritxoa dela, ez? Eta guzti jatzen gara biak egiten, ez? Egunerokoari jaten eman, baina kapritxoa daukan eri, ba, hori, gozamen hori eman, ez? Tratua eta aurkitza beraiek etxean bezala, ez? Tabernak, jatetxeak nortasun bat izatea, ere. Sartzen zainean, berotasun hori nabartzen da beti. Ba, hori, zorionez, alde honetan, ba, izan dugu, ba, hori, berde asko inguruan, egun izan ditugu baserriak eta nekazariak, eta bueno, ba, beraien produktua beti izan dugu harremana beraiekin, eta beti hartu dugu bai barazkia, bai abenea, bai... Ba, bueno. Hombre, ba, bilatu lasaitasuna, que merezi dugu. Baina, bueno, azkenean, ez dakit, zaila da lortzea, azkenean beti horren basera, eta hemen ez dizu inorrek ezer doain ematen, eta urtetan kostatzen dena, gatzezu segundo batian.